edozein unetan itxun nazake eguzkiak eta bitartean jarraitzen dut ertzean erori artean salto egitea irtenbidea baina beldurraren sokari helduta adorea gordeta jarraitzen dut ertzean zauriak ikasgai bihurtzera helburu orduan bakoitzarekin bila horretuz eta bitartean jarraitzen dut ertzean erori artean erori artean ertzean zauriak ikasgai bihurtzera helburu orduan bakoitzarekin bila horretuz eta bitartean jarraitzen dut ertzean erori artean erori artean